Aldapangora, diru irabazi asmorik gabeko kultur koordinakundea da. Hau, 1989, 2000 eta 2001 jai batzordeak osatzen zituzten pertsona eta taldeen arteko eztabaida sakonaren ondorioz sortu zelarik. Aldapangora sortu zen arlo sozialean zein kulturalean auzoa pairatzen ari zen iniziatiba eta parte hartze eskasaren arazoa aztertu, ulertu eta aurre egiteko asmoz. Merkatuen itxierak, talde eta kolektibo historikoen desagertzeak, edota zeudenen eragiteko gaitasun faltak auzokidengan kezka handia eragin zuten. Hain zuzen ere, betidanik, Uribarri ezaugarritu duen bizitza soziala galdu zihoala ikusten zutelako. Etorkizun iluna eta tristea sumatzen zitzaion gure auzoari, eta poliki-poliki lo egiteko tokia bilakatzen ari zen. Hori dela eta, Uribarriko zenbait talde soziokulturalek batera lan egitea erabaki zuten. Ekimen berriak sortuz eta zeudenak bizi berritzeko elkarlana bultzatuz. Honela bada, Aldapangorak 2002ko San Juanetan egin zuen bere lehenengo agerraldi publikoa. Ibilbide ezberdinetako kolektiboen elkarlana, hortaz xede berberaren baitan batu zen. Auzoari bizitza eta kolorea ematea. Urte hauetan zehar, Aldapangorak 200.000 euro baino gehiago inbertitu ditu auzoan. Jende mota guztiari zuzendutako 1000 ekimen baino gehiago antolatuz. Aldapangorak ez ditu soilik auzoko jaiak berreskuratu, zalantzan jartzerik ez dago, azken urteotan bizi izan duten loraldia. San Juan festa bizi berritzeko lan handia egin du, baina olentzeroa ere. Eta bestelako ekimenetan laguntza ere eman du, esate baterako euskararen aldeko aste kulturala edo korrika indartzea auzotik pasatzen den bakoitzean. Adibide gisa esan dezakegu, Aldapangorak 2010ko jaietan, 100 ekimenetan, 35.000 euro inbertitu zituela. Hala ere, ezin dugu dirua hitz egin, merkatari, txosna eta koordinadora osatzen duten taldeen ekarpena kontutan hartu gabe. Kolektibo hauek dira, auzoko ekimenak babesten dituztenak. Izan ere, aipatu beharra dago, udalaren diru laguntza, ematekotan, 1000 euro ingurukoa dela. Auzoarekin izandako konplizitatea nabarmena izan da orain arte. Beraz, pentsa ezina da, askoz gehiago eskatzea orain arte dena eman duenari. Hori dela eta, auzokideen eta ekimenen arteko orekari eustea ezinbestekotzat jotzen dugu. Lotura hori ez galtzeko. Instituzioei, baina, are gehiago eskatu diezaiekegu. Gaur egun, azpiegituretan egineko inbertsio hutsaren hurrengoa da. Eta horrek agerian uzten du zer puntutaraino garrantzitsuak garen eurentzat. Auzoak bere kudeaketarako lokal egokia behar du. Funtzionarioen ordutegi mugatua ez dagoena. Leku berezia behar du guztion topagunea izateko. Horrela, antolatuta dauden taldeez gain, Uribarriko auzokide orok nahi izan ez gero parte hartu nahi izango du auzoko bizitzan. Uzturreko plazak gero eta egoera kaskarragoa dauka. Eta eraberritzeko premian dago. Anfiteatroa hobetzeko garaia da. Plaza erdian kiosko moderno bat eraikiz. Ekimenak antolatzea errazago izan dadin. Uribarriko eskoletako zelaia ez dago egokituta ekimen kulturalak egin ahal izateko. Ustubiderik eta argi hartunerik ez daukata. Eta gainera, udalak ez ditu hornitzen oinarrizko zerbitzuak. Adibidez komunak eta bar. Asko dira lagunak eta taldeak, Aldapangoraren partaideak izan direnak orain arte. Eta denak irabazteko asmorik gabekoak. Era askotako ekimenak egin ditugu guztion artean. Gaur egun, talde ezberdinek parte hartzen dute gure koordinadoraren barruan. Esate baterako, Aletu Emakume Elkartea, Gailurra Mendi taldea, Euskararen aldeko tantaka taldea, Uribarriko Gazte Asanblada, Uribarritarra Konpartsa eta Biurri Hitza kultur taldea. Aipatu beharra dago, ere, beste talde batzuen eskuzabaltasuna. Guretxe auzo elkartea, Uribarri Konpartsa, Moraza Kirol taldea, behar izanean daudenak gizarteratu eta laguntzeko bizitegi elkartea, eta baita dendariak, tabernariak, ostalariak eta hainbat auzokidere. Lan eta lan ibili garen hauetan, hain ezberdinak izan arren, beti izan dugu komunean elkarrekin lan egiteko gaitasuna. Eta horrela, gure onena ekarri ahal izan dugu auzoko jaietara.
metodologia eta filosofia. Ezintasun denak behin da berriz kantatzen, egun sentia bilau sentitzen. Hauesek dira nahi ditugun jaia. Demokratikoak, auzolanean lan eginez, eta demokrazia parte hartzailea bultzatuz. Talde eta mugimendu guztiei entzuten zaie eta tokitxo bat egiten zaie. Ezberdintasun ideologikoak direla, aleginetan bat egin eta erronka komunei aurre egiten diegu. Irabazteko inolako asmorik gabe eta gure komunitatea osatzen duten lagunen onura ekartzearen aldekoak. Parte hartzekoak. Herriarenak eta herriarentzat. Topagunea guztion eskura uzten dutenak. Guztiek parte hartzeko aukera ematen dutenak. Bai antolakuntzan, bai ondo pasatzerak orduan. Euskaldunak. Gure hizkuntza da eta berarekin konpromiso hartu dugu, eta euskeraz gozatu, ospatu eta bizi nahi dugu eta. Gure jaietan euskaldunok eskubide osoa izan behar dutelako euskaraz berba egiteko, euskaraz antolatzeko eta euskaraz elkar bizitzeko. Kulturalak. Gure jaiek kultura izaera dute, eta horrexegatik kultura ekimenak eskaintzen ditugu jende oro aberasteko eta laitzeko asmoz. Kultura ezberdinei ez diegu atea ixten, baina lehentasuna izango du gureak. Errespetu osoz hartu behar baitugu gure kultura. Askeak. Gure jaien partaide guztiek askatasun osoz joka dezakete. Oinarrizko eskubideak errespetatzearen aldekoak gara. Hori dela eta, lagun orok edozein galdera, afera edo iritzi askatasun osoz aldarrika dezake. Ez sexismorik, ez arrazakeriarik. Bai emakumezkoek, bai gizonezkoek daukagun onena erakustearen aldekoak gara. Baldintza berdinak emakume eta gizon guztientzat. Presiorik gabe sexu batekoa eta bestekoa izategatik. Jaiak elkar eragiteko eremua dira, eta askatasunaz eta errespetuaz denok ikasi eta berazten gara. Gure aniztasunari, gure hizkuntza ezberdinei, gure aukera sexual ezberdinei, gure siniste ezberdinei, gure kolore ezberdinei, errealitate soziopolitiko ezberdinei, edade ezberdinei esker. Garrantzitsuena da parte hartzea. Zarena. Ekologistak, alaitsuak, baikorrak eta konprometituak. Ingurunarekin, naturarekin eta garapen iraunkorrarekin konprometituak. Gure konpromezua beti zerbaiten aldekoa izango da, eta inoiz ez aurkakoa. Aldeko jarrera erakusten duten lan egiten dugu. Halere, inoiz ez da faltako, ez kritika, ez autokritika. Iritzia emango dugu kudeatzen duenaren inguruan, antolatzen duenaren inguruan, diru publikoa erabiltzen duenaren inguruan, erosotasunean jausten denaren inguruan, alderdiaren interesak baino gehiagorik ikusten ez duenaren inguruan. Ebaluaketa eta autokritika egiten dugu gure lanari, antolakuntzari, eta eztabaidei buruz. Guztion ekarpenak hartzearen aldekoak gara. Beharrezkoa delako, aurrera egiteko kritikatik irtetzen diren bultzada eta laguntza behar ditugulako. Eta beti herriarekin konprometituak egongo gara. Auzokideekin, gure kulturarekin, gure oraingoarekin, gure etorkizunarekin, gure hizkuntzarekin, gure aniztasunarekin, gure historiarekin, elkarren arteko begirunearekin, herri antolakuntzarekin, emakumeekin eta gizonekin, elkarbizitzarekin, elkartasunarekin, espazio komunarekin.
gure kaleekin eta auzoekin. Jaiekin, jaiekin.